Uste nuen handiagoa izango zela. Atzizki bidezko graduatzaileak. Ago, egi. Gaur egoerak edo gauzak konparatuko ditugu. Atzo, adibidez, herriko liburutegi berrian egon nintzen lehenengo aldiz. Uste nuen barrutik txikiagoa izango zela, baina handia eta argitsua da. Toki lasaia da, baina atzo jende gehiegi zegoen. Gogoratzen duzu Beñati nolakoa iruditu zaion irratiko estudioa? Beñatek bisita berezia egingo duela ikusiko dugu. Pozik ez da? Katilu berezia da hori, Bai, mil esker. Hauxe da gure estudioa, zer iruditzen zaizu? Uste nuen handiagoa izango zela. Denek gauza beira esaten dute. Euskaraz konparazioak egiteko hainbat modu daude. Batzuetan osagai bakarra agertzen da, eta konparatzen dugun bigarren osagaia ez da aipatzen. Horrelakoetan atzizki hauek erabiltzen ditugu. Gehiago dela adierazteko, ago. Gehiegi dela adierazteko, egi. Ago atzizkia adjektibo, adverbio eta aditz batzuekin erabiltzen dugu. Kontuan hartu adjektiboarekin doanean, izenarekin batetorriz singularra edo plurala hartuko duela kasuaren arabera. Agoa, agoak. Ikus adibide batzuk. Uste nuen aulki hauek erosoagoak zirela. Beranduago iritsiko naiz lanera, lo hartu dut. Kopurua adierazteko normalean gehiago eta gutxiago erabiltzen dira. Adibidez, diru gehiago behar dut etxe bat erosteko. Aurten jende gutxiago etorri da ona oporretan. Egi atzizkiak zerbait gehiegizkoa dela adierazten du. Eta normalean adjektibo eta adverbioekin erabiltzen da. Gaur hotz handiegia egiten du kalean. Kafea beroegi dago edateko. Kopuruak adierazteko gutxiegi eta gehiegi erabiltzen dira. Adibidez, bulego honetan langile gehiegi daude. Bileran ez dugu ezer erabaki, jende gutxiegi zegoen. Gehiegizkotasun hori adierazteko beste bi forma hauek ere erabiltzen dira euskaraz toki batzuetan. Lar edo larregi eta sobera. Janari lar ekarri dugu, ez dugu dena jango. Hemen zarata larregi dago ikasteko. Nire lagunak sobera alferrak dira mendira igotzeko. Zer atzizki jarri behar da gehiago dela adierazten nahi badugu? Aukeratu ago ala egi. Uste nuen aulki hauek eroso agoak zirela. Berandu ago iritsiko naiz lanera lo hartu dut. Diru gehiago behar dut etxe bat erosteko. Eta zerbait gehiegizkoa dela adierazi nahi badugu, bileran ez dugu ezer erabaki, jende gutxi egi zegoen. Gaur hotz handiegia egiten du kalean. Bulego honetan langile gehiegi daude. Gehiago dela adierazteko, ago atzizkia, adjektibo, adverbio eta aditz batzuekin. Kopuruak adierazteko gehiago eta gutxiago. Gehiegi dela adierazteko egi atzizkia. Kopuruak adierazteko gehiegi eta gutxiegi.
gehiegizkotasuna adierazteko beste modu batzuk. Lar, larregi eta sobera. Ondo segi!